Ei, ei, barkatu. Hau errore zaizu. Ai, mil esker. Sartu. Mil esker. Zer, jotera? Bai. Askotan etortzen zara? Ez, baina esan didate hemen ondo jaten dela. Bai, ikusiko duzu zein ondo jaten den, ni askotan etortzen nahi. Bai, eta zer gomendatuko zenidake? Bakailaoa dudarik gabe, jatetxeko plater onena da. Egun hon, ongi etorri. Bierentzako maila? Ez. Bueno, ba, lehena etorri nirekin mesedez. Dakizu ze hartuko duzun? Makailo bat hartuko dut mesedez. Oso erabaki ona. Dakizu ze hartuko duzun? Bai, bakailo eta ura mesedez. Bakailoa bukatu zaigu. Horre, onko mutiko bat azken hartu du. Benetan? Bueno, eta hori bai? Oso txerri ukondo ona daukago hemen. Bale, pues hori. Ze daukazu, bakailaoa. Ze itxura hona duen. Ze gozo dagoen, mila esker gomendatzea gaitik bakailaoa. Eta zuk zer eskatu duzu azkenean? Ezen nuen makailaoa nahi ala? Ez, zuk eskatu duzu azkenean.